nolabait nederlandera edo flamenkoa nekazari jendearen hizkuntza da Flandrian, iparraldean, baina eliteek eta estatuan frantsesez funtzionatzen du. Badakizu, pentsatzen dute hor, 19. mende amaieratik eta 20. sartuta hizkuntzaren mugimendu indartsu bat hasten da, unibertsitatean hortzen dute ja flamenkoz izatea, gaur egun hizkuntza nagusia da, Flandrian argi eta garbi, Bruselako kasuak eduta, ez norbait hor asimilazioa gertatu zen, orain Nederlanderak badu indar ekonomiko bat ere, eta beraz hor ikusi beharko da zer gertatzen den, hala ere errealitatea oraindik eta Belgikako estatuan Flandrian nagusi izan arren eta Nederlanderaz egin askoz ohikoagoa da Flandrian frantsesa jakitea Valonien Nederlandera baino. Beraz, segur aski normalizatuen hizkuntza baten adibide bat izan liteke, ñabardura txiki hori edo nomaken dut. Eta hortik ja, joko nuke hurbil eta gurero daukagun puntu honetara, ez? Normalizazioa bidean goizean ekiten duen, olako hipotesi batekin, dena delakoa gertatzen dela datozen egunetan, nik ipatu desente bilena iz Europa ekialdean, esperientzia asko, jende asko elkarrizketatu du zer gertatu zen hor 89tik 92 bitarte horretan, ez? Berlingo arrasian hori izenean, Eslovenia, Kroaziako independentziak, herrialde baltikoetan, estatu golpean urte horren izan dagoetan, hau da, pixkat, inor gutxik espero zuen kolapso hori gertatuko balitz, hipotesi horretan, ez bakarrik estatu berri bat sortu baizik eta lehengo estatu metropolio, estatu matriz hori ondoratuko balitz, hori gertatu zen Sobiet Batasunean, ez da momentu baten 89ko udan estatu golpea dago Moskun eta biharamunean errepubliketatik hasten dira Moskura deitzen eta Moskuri ez du inork erantzuten. Eta salako baten, aurro de Beñat eta biok Kirgizistaneko Sobe Supremoa eta estatua montatu dago, ez du inork erantzuten eta martxa jarri behar dugu Turkmenistaneko errepublika. Herri berroma, baina puntu handi baten hori izan zen, errepublika gehienak horrela jaio ziren, hau da, inolako planifikaziorik, eskaririk eta planteamendurik gabe zen Georgian kanpasoa bai eta Baltikoak bai, Ukraina mazeko movimentu bat, baina gainontzekoak ez zeukaten inongo proiekturik eta estatu bat sortzeko putxi hori ez zen existitzen gizartean. Katalunian badakigu badagoela, movimentu dira, eta honen ez da baideetako bat hori izan da, beste askoren artean, eta azken 5 urteetan dara matzaten eztabaiden artean, hori ere egon da, ez ere independentzen artean, hizkuntzarekin lanean ari direnek. Eta errepublika horretan, biak izan behar dute ofizial edo ez egin behar dugu. Nolabait, eztabaida hau, atera zuen lehenengo Uriol Junqueras bera izan zen, gaur bizi presidente orde dena, eta Esquerra Republikanako buru, bera esan bizan Delos izeneko herriko alkatea zen, hau da, nolabait Bartzelona inguruko gerriko gorri hori esaten zaiona, eremu industrial hori, kanpotik etorriko jende asko daukana, eta nolabait Espainiaren nagusien herri horietako batekoa, eta beti izan du oso argi ez proiektu independentista oso inklusibo izan beharra zaukala, ez? Berak ez zen inongo arazorik herrian pantalla erraldoiak jartzeko jendeak Espainiako selekzioaren partidak ikusteko eta bere ideiaren nola ez da izango posible, La Rojaren zale izatea eta independentista, ez eta, pixkat, hau da, identitate etniko nazionalen gainetik, errepublikaten beharrean, argi azpimarratu zuen, jatuela 5 urte, ikusten duzue, Katalunia independentean Espainiera ofiziala izango zera. Eta hor, malazten altxatu ziren beste hau batzuk, ondo dago zure planteamendu izatea, baina ezin duzu horrela arron argi esan, beste gauze guztiak bezala ez da bidatu beharko dugu, zer nolako errepublika den, eta beharrote diren hizkuntza ofiziala izan behar duenala ez. Niretzeko autor interesgarrietako bat hau da, Albert Plaino Alart, begiratzen duzu argian, badauka elkarrizketa bat duela urte desente, hau prozesu hasi baino lehen, uste 2009 edo egin ziotela, eta nolabait elementu hauek oso argi esaten ditu, hau da, zer den normaltasunak eta ze urrats eman beharko lirateke hori nahi baldin bada.
Orduan hori ikusten duzu, koofizialtasun erabatekoa azkenen katalanen disoluzioa dela planteatzen du. Artikuluan uste dut, hor dakazuen katalanez, momentu baten ikusi nire dut nondik nora jotzen duen, uste dut euskaratuta hemen bai. Gaztelera katalana koofizialtasunak marko soziolinguistiko asimetriko bat egonkortuko du. Katalanen hizkuntza komuna gaztelania izatea. Irakurri baino behar bat gotu lasai azaldu ezkero. Hau da, gaur egun argi dauka Kataluniako hizkuntza nagusia espainiera dela, gaztelania dela, eta ezer egin gabe ere, gauza horrela joan ezkero, hau da, hori nagusitzen joango dela. Eta beraz, planteatzen duena, helburua benetan baldin bada, katalana izatea, Kataluniako hizkuntza hegemonikoa, urrats ausart batzuk eman beharko direla, eta urrats horiek noski nolabaiteko babes demokratiko batekin, herritarren babesarekin izanako dela, baina argi izan da. Hori egiten ez bali bada, astiro katalana urtzen joango dela. Gurean ez da hizkuntzen arteko distantziagatik, baina katalanen artean beldurra ez da, ez eta transmitituko horrengo belaunaldia, baizik eta berez hizkuntzek sortzeko eta daukaten gaitasun hori galdu beharren, denet gaztelari kopiatu eta hurbiltzen joate horrek, iaia pareko utziko dituen, ez? Orduan, eta horre urdinez jatzen duan elementu hori iruditzen bereziki interesgarria. Hau da, esan du, katalanaren normaltasuna edo beste dozen hizkuntzarena ezinbestekoa da, hizkuntza horretako hiztunek beste hizkuntza indartsuago bat, jatorrizko edo ama hizkuntza esaten zen hori, abiapuntuko hizkuntza daukaten hiztunen maila berean baldin badakite. Hau da, Gasteizko euskaldu batek, Bartzelonako katalan batek, Durango euskaldu batek, gaur egun Valladolideko edo Toledoko batek bezain ondo daki espainolez. Igual, gaitasun berbera dauka, eta konparatu daiteke esan dezagun, Norvegian edo Amsterdamen, ingelesez ere oso maila, ezagutza maila altua dago, baina ezin da konparatu Ingalaterran edo Eskozian, egiten duten ingelesarekin. Oso ondo dakite, baina ez da beraien hizkuntza. Eta aldiz, guk esan dago ez, urtero ikusten dira selektibitate azterketak da Euskal Herriko edo Kataluniako gazteen ikasleen Espainiera baina Gaztelako, Andaluziako edo Extremadurakoen berdina da, tarteka altuago ere bai. Eta hori esan du, inongo munduan hizkuntza batek ezin du biziraun kosmopolitismo suizida honekin. Baina egia da, are kosmopolitagoak izan beharko nukela. Hau da, oraindik gehiago ireki beste hizkuntza batzuk gure ganatu, suediarrek edo holandarrek egiten duten bezala. Eta beraz, etorkizuneko katalanei egin dezagun bidea, ingeles gehiago jakin dezaten, eta beste batzuk ere bai, eta neurriak jarri ere bai, eta hori da agian polemikoena, Espainierak ez dezan horremesteko indarrik izan. Beste gaian landu duen beste bat, eta uste oso esplizitua dela liburua, ez bilinguismo mata, pixkat zalatzen du, urte hauetan guztien autokonplazentzi puntu baten ibili izan direla gai honekin, eta azalean esandako hori ez dela egia, ez disoluzio hori gertatzen ari dela. Eztabaida hori ikusten duzuen bezala, Vicent Partalek ere, Bilauebeko zuzendariak eta berrian igandero, martxilotamendu egin bakera zutabea daukan autorek planteatu zuen, ez? Azkenean bi hizkuntza koofizial baldin badituzu bat indartsuagoa denean, iaia inertzia dauda bata besteren gainetik geldituko dela. Eta azken puntu bat, zer planteatzen duten, autonomen izena, eskumako zutabeko. Baina nolabait, badago jende horren artean edo Junquerasek planteatzen zuen bi hizkuntzen eredu horren aurka daudenen artean planteamendu bat ez hainbeste Espainiera legez, debekatu edo horrelakorik ez, baizik eta gaur egun Espainian nagusi den ofizialtasun eredu horretatik aparteko bat sortzea. Eta kasu baterako, aipatzen du estatu batuetako konstituzioan ez da aipatzen hizkuntza ofizialik. Konstituzioan inglesez idatzita dago, administrazio inglesez egiten du, baina berez, legez ez dago horrelako hizkuntzari aitorturik.
Eta hor, momentu baten zaten aski da, Kataluniako Errepublikako hizkuntza katalana da. Guk ikusi dugu, duela 35 urtetik, hori badaukagu, autonomia estatutu baten, edo inongo estatu independente izan gabere, jarrita Euskal Herriko berezko hizkuntza euskara da, puntu. Beraz hori abia puntu bat izan daiteke. Eta gero, ez hasi, ofizialtasunaren eremu horretan sartzen. Eta momentu baten Bartalek aipatu izan du, ziur aski interesgarria hori izatekeela konstituzioan modu ireki horretan uzten, argi eta katalana dela Kataluniako hizkuntza, baina ofizialtasunik eta inori eman gabe. Eta gero, ziur aski betik gora beharren, goitik bera beharren betik gora, testu inguru bakoitzen erabaki zein den behar den hizkuntza da. Bartzelona inguruko udalerri horietan, seguru, Espainierak ofizialtasun edo aitortza bat beharko duela. Baina kaso, Gironako herrietan eta ez da beharko. Eta beste herri batzuetan aipatzen dut, kasu Amazigera bere hizkuntza edo bere komunitate handia baldin badue, haiei erreparatu beharko zaie, Espainiera hiztunei baino gehiago. Beraz, argi izan, estatuko hizkuntza katalana dela, administrazioak horretan diharduela, gero, lekuan lekuko bide hori egitea. Tungerazek eta beste batzuek, eta nik uste dut aldertik bai PDK-tek eta errezek daukaten planteamendu noski bada taktikoaren neurri bandi baten, hau da, zuk espadiezu inolako beharmenik ematen Espainiera hiztunei, azkenean beste taldeak bere ganatuko ditu ez, eta azkenean, demagogia pixka batekin oso arraza da, mehatxu horiek zabaltzea esan Kataluniako Republikan ez egutu espainolez egin, eta behartuko zaituzte, eta botako zaituzte, eta orduan nik uste dut horre badagoela elementu hori ez, baina, beste aipatzen dut,